Euskal selekzioaren ofizialtasunaren aldeko gizakatea antolatu dute astearte honetan Irun eta Hendaia arteko zubian. Gure eskuk, gu ere baik eta 7 baietzek antolatu dute ekimena. Gure herria, gure selekzioa, gure koloreak lelopean. Gizonezkoen munduko futbol txapelketaren testuingurua baliatuz aldarrikatu dute Euskal Herria nazioa dela, Euskal selekzioa herriaren selekzioa dela. Izan ere, astearte honetan jokatuko dute partida Espainiak eta Frantziak, eta ildo horretan elkarteek leku simboliko aukeratu dute gizakatea egiteko. Bi estatuen mugak zatitzen duen herria lotzen duen zubian elkartuko baitira. Nabarmendu dutenez, Euskal Herria mugak gainditzen duen herria da. 7 lurraldez osatua eta hizkuntza eta kultura propioak dituena. EH Bilduk gizakatearekin bat egingo duela jakinarazi du, eta Euskal Gizarte osoari dei egin dio parte hartzera. Alderdiak azpimarratu du Euskal Herria ez dela, ez Espainia, ez Frantzia, berezko nazioa baizik. Hoiek horrela ezaguna da Euskal Herriko hainbat tokitan pantaila erraldoiak jarriko dituztela partida ikusteko. Hain zuzen ere, deitzaileek ziurtatu dute munduko kopan arituko diren 7 Euskal Herritarrek Espainiar eta Frantziar elastikoarekin jokatu beharko dutela. Haien hitzetan, Euskal Herriaren izateko eskubidea ukatzen duten estatuak ordezkatzen, batzuek hala nahiko ez balute ere. Kirola munduan nazio baten ahotsa eta presentzia erakusteko tresna gisa erabili daiteke. Beraz, eskubide zibil eta demokratikoen ikuspegitik Euskal selekzioak ofizialtasuna izateko eskubidea du. Argi dago kirola ez dela inoiz politikatik kanpo egon, hala nabarmendu du 7 baietzek, eta gaineratu du kirola eta politika uztartzen jarraituko dutela Euskal selekzioa ofiziala izan arte. Bederatzi egunen ostean, astearte honetako gaueko 12etan, Iruindarrek lepoko zapigorria askatu eta txarangeen laguntzarekin gaixoani abestu zagure esango diete 2026ko San Ferminei. Herritar guztiak batzen dituen ekitaldiarekin, agur baino, gero arte esango dute San Ferminak urte osoan baitaude Iruindarren oroimenean. Bederatzi egunez hiriko kaleak dantza, besarkada, irribarre eta algaren lekuko izan dira, eta Iruindarrek zein bisitariek zoramenez eta gozamenez ospatu dituzte jaiak, gaitari, txistulari, txaranga edo kaleko musika barru-barruan sartuta. Izan dira La Pamplonesa udal bandak goizaldean eskainitako dianetara iritsi direnak eta txurro egin berriekin parranda amaitu dutenak ere. Ospakizunerako ez ezik aldarrirako tartea ere izan da. Kultur aniztasuna edota Palestinaren aldeko mezuak aldarrikatzeko, polizia indarkeriaren biktimak omentzeko edota jaietan gertatutako eraso matxistak gaitzesteko. Agur esateko unea iritsi den arren askorentzako azken zita bat gelditzen da, azken urteetan zita klasiko eta ia derrigorrezko bihurtu dena, Bilabesaren entzierroa. Miguel Indurain txirrindulari nafarra imitatzen duen gaztearen alboan uztailaren 15ko goizaldera arte irauteko indarra dutenek entzierroaren ibilbidea zerkatuko dute korrika zezen plazaraino. Azken dantza bailitzan eta Iruindarrek urte osoan oso presente duten leloa oiukatuz, gutxiago falta da. Gaurkoan gure ofizioaz jardungo dugu besteak beste, eta segurazki gure gaurko protagonistaren ahotsa ezaguna egingo zaizue zuetako askori, urte askoan Euskadi Irratiko txirrindularitzaren ahotsa izan delako besteak beste, eta erretiro hartu berritan bizita egin digu. Arritxu Iribar, ongi etorri Amaikara. Eskerrik asko zuei, gonbidapena luzatzeagatik eta oso gustora etorri naiz. Ze moduz, erretiroko lehenengo aste hau? Oraindik ere ez da zer den hori. Orain iruditzen zait, hori, oporretan nagoela edo horrelako zerbait. Oraindik ere hor zurrunbilo baten, baina garaia ere horretarako egokia da, eta oporretan baneo bezala. Eta gaur rolak aldatuta, elkarrezketatuarena? Bai, eta ezberdina da, ezberdina da. Esango nuke errazagoa dela galderak egitea, ohitura izango da. Hori da, ia 40 urte, irratibidez etxeko askorentzat, etxeko askoren etxeetan sartuta eman dituzunak. Bai, urteak azkar pasa dira egia da, orain atzera begiratu eta urrun ikusten da, baina azkar pasa zait.
eta ikusten denez, azken aldi honetan jasotzen ari naizen mezupilaren ondoren, bai, uste baino etxe gehiagotan sartu eta etxekotzat ninduten leku askotan. Hala ere aurrekoan entzun nizun Erritxu jubilatu baina erretiratu ez. Hori da, ezberdina da, gurean beti esan izan da, jubilatu bai, baina erretiratu ez. Oraindik ere sasoiko gaude zorionez eta bueno, gustatzen zaizkigun gauzak egiteko modua izango dugu eta bueno, hortxe jarraituko dugu. Eta behar bada kazetari bizitza osorako izango da. Nik uste baietz, eta lehen egun hauetan horri bai ari nahi zu bueltak ematen, esaten dut, ez dakit, berez ateratzen zaizu ez, albistegi jarraitzea edo kirolekitaldiren bat baldin badago jarraipena egitea, eta ez daukat orain beharrik. baina bai, nik uste betirako izango dela. Gaur astebete, San Fermin egunez hartu zenuen erretiroa, nola gogoratzen duzu irratiko azken egun hori? Begira, goiz-goizetik, ni goizeko 5:00 irratien izaten nintzen, eta orduan goizeko saioak nituen, saiotxoak, kirola albisten berri emateko, eta horiek hainbestean joan ziren. Etzen alako desberdintasunik edo izan edo ez nuen somatu. Bai, lankidek paso ematen zidatenean, hitza ematen zidatenean, behin da berrizko gaur azkenengo saio, eta bueno, horretan nahiko lasai egon nintzen. Baina ordu bat aterdietan kirolegez saioa hasi bertzenean, eta nik egin behar nuen saioa, hor bai, hor gauzak aldatu ziren, eta uste nuen oso lasai egongo nintzela, ez. Agurrea esan nahi nuen, baina modu natural batean utzi nahi nuen ere, bueno, bizitzaren legea da, eta atzetik etorriko dira, eta atzekoek aukera behar dute, eta bueno, gure lekuaiei utzi behar digu. Orduan, natural nahi nuen egin. Eta naturaltasun horretan esaten nuen, bueno, baina esan behar deteren ere azkenengo saioa dela. Eta hor, barne borroka horretan zerbait desberdin egin nahi edo, bueno, eta hor urduritzen hasi nintzen, ez nuen neregan protagonismo hartu nahi, baina protagonista nintzen. Eta, bueno, lehenengo zatia, munduko futbol txapelketa, turra hori guztian nahiko egunero bezala egin nuen, pelota San Ferminetako finala ere 4:15 jokoan zegoen, eta orgointxe bukatu zen. Bueno, zati hori hainbestean joan zen, normal. Gero, bilatu nahi izan nuen kirolari bat, nik hasi nintzenean hortzegoena, eta elkarrizketatzen nuena, eta agurre esatera nindoan momentuan ere hortzegoena. Eta, bueno, Juan Mari Etxabe egun Donostia Arraunen entrenatzaile dena, Pasai Donibanen orduan kostapen arraunlari zen. Eta, bueno, berari deitu nion, esplikatu nion, zein zen nire naia eta asmoa, nire kirol kazetaritza ibilbide horretan beste aldean izan den bat, denbora horretan guztian elkarrizketatu nahi duela, baietza eman zidan, eta behin elkarrizketa hori bukatutakoan, nire agurra. Eta, bueno, nire agurra izan zen, agur esan, eskertu jende guztiari, eta gero, nik uste dut Euskadi Irratian dagoen lankide taldea mundiala dela, eta, bueno, pixka bat, esan, ni isilduko naiz edo ni mikrofono aurrean ez naiz gehiago jarriko, baina Euskadi Irratiak aurrera egingo du eta jarrai ezazue. Kazetaririk profesionalik onenak hemen daude, eta entzulerik onenak ere hortzaudete bestaldean, beraz, leial jarraitu bi aldeok. Ondo iruditzen bazaizu Arritxu gogoratuko dugu, momentu hori, agurraren momentu hori, ia. Eta heldu gara, helmugara, esprinik gabe, bere ritmoan tokatzen den bezala, urte oso politak izan dira, gustoko lanaren bidez, zuekin hartu emanean. Utxe egiteak izango ziren, barkatu, baina jakin, lankidekin, kirolariekin, eta zuekin, entzuleokin,
asko gozatu dudala. Ni mikrofono aurrean isilduko naiz, baina guztiok ere jakin Euskadi Irratia ez dela isilduko, eta hemen bezalako esataririk ez duzuela inon topatuko. Tamaina hortako entzuleak ere bazarete. Beraz, Euskal Irratigintzak jarrai dezala, berriak ozen, euskera utxian emanez, zuk entzule entzunez. Esan, entzun, bizi gaitezen, euskaratik, euskeraz, euskararentzat. Betirarte, bihotzez, guztioi. Hortxe, zure agurra harritxu eta txirrendularitzare presente egin baten. Bai, pixka bat hori izan da ez, nire kirol kazetaritza ibilbidean ardatza eta gurrean ere egon behartz. Eta txirrendularitzak ze suposatu zuretzako? Asko, ia dena. Nire gu anaiarrebak gara eta anaia 10 urterekin hasi zen txirrendularitzan. Orduan, berari jarraituz sartu nintzen mundu horretan, erabat jan nau, eta gero bidean ere pentsan hain gustoko duzun zerbait zure lanbide bihurtu denean, zer esango izu, dena suposatu du, eta askotan hain kirol gogorra da, eta beti esaten dut ez, emaitza baten edo emaitza gabe ere askotan atzean dagoen lan guztia, sakrifizio guztia, talde lana batek irabazten du, baina atzean batek irabazteko askok egin behar dute lana, batzuk errepidean eta beste batzuk errepidetik kanpo ez, talde bat zer den. Orduan, nik uste dut bizitzarako ere txirrindularitza zer den balio duela gauza askotarako. Ia denerako, uste bizitzako eredu bat izan daitekela txirrindularitza bera. Esan dugu Euskadi Irratiko txirrindularitzaren ahotsa izan zarela urte askoan, txirrindularik ere omenaldia egin zezuten aurtengo itzuli horretan. Nola gogoratzen duzu momentu hori? Ez dakit, nik uste txuri gelditu nintzela, ze bai ikusten nituen, ez? Seinaleak, zerbait bazegoela, baina ez nuen inundik inora pentsatuko niretzat zenik. Jon Izagirreren azken itzulia zen, Pello Bilbauren han iragarri zuen, baina iaia jakina zen ere azken itzulia izango zela. Orduan pentsatzen nuen, haientzat zela ez, momentu goxo hori, eta aranon eta niretzat izan zen. Eta, pixka bat kostazitzaien zenik, konexio egin behar nuen ordu bat aterdietan irratiarekin. Eta horretarako prest eta zain nengoen, eta aurkezpen ekitaldiak eta egiten diren tokian, izugarrizko zarata zegoen. Orduanik, bazuten norbait izendatua ni zaintzeko lokalizatuta izateko, eta ni justu bestaldera zarata horretatik iesi, eta komeria pixka bat izan zen, eta gero, ikaragarria ez, txirrindulari zuretzat oso maitatuak izan direnak, ze beren ibilbide osoa ezagutu izan duzu. Jon Izagirre, ez dakit, kotxekapotan ezagutu nuen, bere aita karreretan zebilenean ziklokrosean, noizbait zaindu ere egin behar izan nuen. Ales Aramburu nire semearen adinkidea da, eta biak ere biziketan bat ere ibili dira. Orduan alebinetatik ezagutzen dut, eta familiak ere harremana dugu, eta hirugarrenan zegoen hirugarrena etxekoa zen Unai Iribar hiloa dut. Orduan oso hiru txirrindulari oso bereziak niretzat, gero nire etxekoak zeuden familia osoa. Nahi etzen gore igo. Behian gelditu zen, baina senarra, bisemeak, antziren. Gero nire beste familia Gipuzkoako Txirrindularitza Federazioko kideak, antartean munduko txapeldun handi bat, Abran Olano, nun erakutsi digun azken urte hauetan federazioan,
bueno, zer nolako langilea den, zer nolako prestutasuna duen, munduko txapeldun izan arren eta haundia izan arren, txikienekin lana egiteko eta duen jakinduria guztia erakusteko eta laguntzeko. Eta gero beste familia. Irratikoak ere, lantalde osoa, itzuliko lantalde osoa, antzegoen, Paula Zastarloza, Eugenio, Jon Altuna, denak. Orduan, bueno, prestatzen hasita ere, hobeto ezin da prestatu. Eta, bueno, batean, momentu hartan, xelebra ez da xelebra hitza, baina galdutan nengoen. Gerora, behin eta berriz ikusi dut bideoa eta hartu dut atxeden aldiai momentu hortaz disfrutatzeko, gerora disfrutatu dut, asko gainera. Eta, bueno, ikaragarria iruditzen zait, antolakuntza bera ere, Javi Riaño, bueno, orain Euskal Herriko itzulia, baina askoz ere lehenago elkarra ezagutzen dugu Euskal Bizikletatik eta urte asko eta berak itzuliko maillot horia. Seixasek bai ez dakiela ni nor naizen eta Seixasen firmarekin entregatzea ikaragarria izan zen. Esan daiteke harritxu beraz lagunak ere eman dizkizula ofizio honek. Asko, pila bat. Eta nik batzuetan pentsatzen nuen, lagunitze izan daiteke asalekoa edo zerbait gehiago izan daiteke, ez, benetazkoa. Eta uste dut gaur esan dezake dela benetako lagunak utzi dizkidala, ze benetan harrituta nago zenbat mezu, zenbat dei, nola gerturatzen den jendean ere gana, eta mezu horietan zer esan diaten, ze eskaintzen didaten, eskerrak emateaz aparte zorionak, baina arrazoituta eta, hor benetan unkitu egin hau eta, bai, lagunak eman dizkit, bai. Ordutik beraz, euskara eta irratigintza bat uztartuta eman dituzu, eta asko izan dira segurazki kontatu dituzunak Euskadi Irratian, baten bat badukazu sekula astuko ez duzuna? Heriotzaren bat, horiek asko markatzen dute, eta ni behintzat asko markatu ninduten mendizaleak garai hartan zorionez orain ere tantaka izaten ditugu horrelako berriak, baina orduan izan zen bolada bat desente gogorra eta mendizale asko datozkit burura, albiste oso mingarriak eman ere bai, agian albiste eman eta oraindik euren etxeko jakinez, hori oso gogorra izan zen, eta gero, inoiz ahaztuko ez dudana Felix Inurrategiren heriotza ze, claro, teknika eta medioak ere garai hartan halakoak ziren, baina ja Inurrategikin da lortu genuen, lehen, mendi 8.000 bat egiten zutenean, ia 2 aste egon behar izaten genuen berria jaso arte, jeitsi, eta Nepaletik egiten zuen deia eta handi jasotzen genuen berria. Baina ja, Inurrategin da garaian, Tontorretik, beko kanpalekura, talkibidez eta egiten zen, eta bai lortu genuen ere, telefono mugikor moduko zerbait, kontua da, gailurrera llegatu, eta hitzen genuen Alberto eta Felixekin gailurrean gaude. Beraiek ere, hartu eman handia genuen eta bazekiten gure kirol saioa ze ordutan zen. Orduan, nahiko pixkat berandu zebiltzan, eta ez genuen gehiago hitz egin, jeitsitakoan deituko dugu eta programan sartuko gara. Ni programa hasi nuen, eta gaina iragarri nuen ez, izango dugu zuzenean, programa bukatu zen eta pentsatu, luzatu egin zaie, ez nuen inundik inora pentsatu istripua izan zutenik. Eta Arratsalde ura oso gogorra izan zen, zain, ez? Euren deiaren zaita niri, benetan, ematen zuen beste agian gerta zakiekela olako zerbait, baina Inurrategi eta hain seguruak ziren,
arriskua ikusitakoan bazekiten gelditzen, ez beren burua alferrik arriskoan jartzen. Orduan, ez zitzaidan burutik pasa ere egin, eurei ere zerbait gerta zakikela. Eta orduak aurrera, eta nun jasotzen dugun, nengo deia, baina esan ez isilik egon, ze oraindik etxeko batzuk eta ez dakite, eta, bueno, pixka bat, eta orduan emango duzue berria, eta, markatu Zorionez edo kontu positibok ere bai, badaude, bai. gure lanbide honetan. Asko gainera. Asko gainera, eta 40 urte hauetan aldatu da, euskarazko kazetaritzare bai, zen neurritan aldatu da. Euskal hiztun kopuruan, nik gogoan dut, garai hartan, reala, nik urte batzuetan ere realaren jarripena egin nuen. Bueno, beti hiru jokalari edo horrela hiru jokalarirekin bakarrik hitz egiten genuen. Hori bai, ez zeuden oraingo filtro edo galba horiek. Orduan, egunero norbaitekin hitz egiten zenuen. Eta egia da, pentsa, 2-3 urtean, egunero, o astero, persona berarekin hitz egiten, bestera bateko harremana ere sortzen zen. Gaur egun, iruditzen zaita harreman horiek zailagoak direla, kirol batzuetan behintzat. Eta orduan, alde horretatik, aldaketa handia ze. Gaur egun, realean, atletiken, osasunan, alabesen, badituzu euskal hiztunak denboraldiren bat, 4 entrenatzaileak euskal hiztunak ere izan ditugu. Hori lanerako gozada bada. Eta horik, arlo guztietan, hiztun kopurua, zorionez, handitu eginda. Lehen esan dizudana, filtroak gaur egun denek, ekipo guztiek, talde guztiek, badute bere prentxardura duna. Eta askotan, ez dakit kirolarien lana errazten duen, baina gurea zaildu behintzat, gogotik zailtzen du. Hori ere aztertu beharrekoa da. Eta ja, azken boladan, oraindik okerrago. Nik uste dut, ja, talde askok ez gaituztela behar. Eta hori entzule ikusleek hausnartu beharko lukete. Ze askotan kritikatzen zaigu kazetari hoi. Nola egiten, ze berri ematen ditugun, nola egiten dugun lana. Baina ez daukagu beste remediorik. Hainbeste gaur egungo teknologiekin albiste uholdea ikaragarria da. Baina horretaz aparte, zuk, ez dakit, talde bateko edonor, edo talde baten jarraipena egiteko muga pila bat daude. Gure garaian, realak ateak, atletikek ateak itxita etzuen inoiz entrenatzen. Inoiz. Gaur egun, egunero. Egun bat, agian utziko dute, 15 minutu zerbait, bestela ateak itxita. Ze kontatzen duzu entrenamentuaz? Bueno, ez dakit entrenamentua kontatu behar diren ere, baina, bueno, ze kontatzen duzu? Jokalariengan gerturatzen zarenean, prentxarduradunaren bidez egin behar duzu. Hor galbae bat, hor filtro bat pasa behar duzu. Astean bat elkarrizketatu dezakezu. Bat hori, zuk agian eskatu eta esango ez, ze horrek dauka beste medio batekin elkarrizketatu. Niri zer? Nik hori nahi dut, ze notizia, niretzat notizia hori da edo gogoa daukat jokalari ezin dezu. Dena dia mugak. Eta txarrena da gainera, emakumezkoen futbola eredu hori hartzen ari dela. Eta beste kirol asko ere gizonezkoen futbolaren eredu hartzen ari dira. Orduan, albisteak beraiek bialtzen dizkizu. Entrenamenta bukatutakoan, prentsaburuak bialtzen dizu albistea eta batzuetan ahots kortea ere bai. Orduan, gu bitartekari besterik ez gara, gure lana egiteko, kazetari lana egiteko, ez daukazu ia gaur egun modurik. Ez dakit noragoa zen, baina bai entzule eta ikusleek ere hori nik uste gogoan hartu behar dutela. Ze batzuetan kazetarioi ematen digute egurra, ze kontatu ez, ze txorra da esan dezu, ze. Eta beste erremediorik ez daukazu.
Eta hori, dena filtroa baldin badira, euskararen aldetik ere filtro gehiago dituzu. Ze ja naturalki, eta zorionez hiztunen kopurua asko handiagoa izan arren orain urte batzuetan baino, gazteleraz ari direnen kopurua baino txikiagoa da. Orduan, dia mugapila bat. Eta bestela, zorionez egia da, beste itzal bat badugula ere. Sinesgarritasuna ere, nik uste beste hizkuntza batzuetan baino agian gehiago. Eta ondo ikusten dut. Egia da, ofizioa berez dagoela nahiko esango prekario. Eta medio ofiziala esan dezagun Euskadi Irratia, Euskal Telebista egon daitezke hobeto, baina beste medio guztiak gorriak ikusten ari dira, baina horren pare, laguntzak eta horretaz guztiaz aparte, hori aztertu beharko litzateke, dago gaur egungo sare sozialak, internet, horren aurrean nola lehiatzen duzu ez? Horrekin geratuko gara, eskerrik asko Arritxu, Amaikari tartetxo bat egitearren. Eskerrik asko zuei gonbidapenagatik eta nire solasaldi luze hauek aguantatzeagatik. Estimatu izan da bizita gozatu, bizitza hemendik aurrera ere bai, eta izango dugu elkarren berri. Eskerrik asko.